transparentzi handizen emon, datuek argi emon, eta ze azkenien oinarritzen die movimentu guzti honek datu okerretan. Eta beraz, zenbat eta argiz hauek esan, zenbat eta garden hauek esan, nik uste dut lotu aldogule olako movimentuek. Salaketa mezuak asko izan dira, eta Josu Erkoreka lehenengo lehendakari orde eta segurtasun sailburuak Ezker Abertzalea bezartu da horrezaku horretan, esanez, Ezker Abertzalea negazionistekin batera kaleen kontrolaren leian dabilela. Ze balorazio egiten duzue? Bueno, eretan harrigarriz deko olako adierazpen batzuk, ezta? Nik uste dut momentu honetan danok euki behar dugule argi zein zen lehentasune da osasun krisi handi betaukagule, eta osasun krisi horregaz batera egoera ekonomiko eta sozial larrizde. Eta horreri erantzun behar dotzagule. Eta ni pentsaren dut guk bai Madrilen eta bai Gasteizen be, oposiziotik arduraz jokatu dugula, eskuel usatu dotzagula gobernuari, eta interes partidistek alde batera itzi behar diela. Eta deklarazio horren ikuste dut, interes partidiste bakarrik erantzuten dotzeiela, olako deklarazio bat itzie, nik uste dut, ez da ulergarrize, inok ez da ulertzen olako adierazpen batzuk, eta harritxute. COVID-19 aurre egiteko hemen Euskal Daukaguzan neurrien inguruan, ze balorazio egiten dozue, nahikoa da, gehiago behar da, zer uste dozue? Egoera soziosanitaizue ez da ona, eta beraz neurrezek hartu behar die. Egize da, neurrezek hartzen dizenak gehizen bat duzela pertsonan askatasune edo mugikortasune lotzera. Eta hori igual beharrezkoa da, momentu honetan pandemia ez da izen zabaldu, beharrezko neurrezek diez. Eta guk, beharrezkotzat joten duguz. Azkenien hor dauzen adituek hori bada baloratzen da bena, egoera bat baloratzen bada, eta egoera horreri aurre itzeko horrepadien neurrezek hartu behar dienak, guk apoiatuko duguz. Baina beti izaten dugu, neurri horrek daukiela kalte batzuk, Kalte batzuk, sektore konkretu batzutan, kolektibo konkretu batzutan, eta beraz joan behar diela lagunduta bestera bateko laguntzakaz, Ez orain arte dugu zen laguntza moduak, baizik eta bestera bateko laguntzak. Eta hori zelan itzen da lehentasunek aldatute. Bai aurrekontuetan, bai politiketan, argi euki behar dugu zentzu diren gure lehentasunek. Eta hori da falta zaiguna. Alde batetik, neurri murriztaiek hartzi olako egoera baten normala ikusten dugu, eta guk hor oposizio arduratzu egingo dugu, baina beste alde batetik eskatuko dugu bai, kaltetuenak diren sektore edo kolektibo guztizei laguntza bereziak behar dituztela, olako egoera berezi baten, Neurri murriztaileen artean, etxeko itxialdia edo etxeko konfinamendua behar dara uste dozue? Zelan doazen datuek, gaur urten daben datuen arabera, segurazki hartu beharko da, Bai gogoratu behar dugu, azkenien, okerrerantza goazela, segurazki orain arte egindako lanak ez dielako nahikoak izan. Hor, adituek bauderik esan duzkue, harinegi goazela, deseskalada berretan, esan duzkue bai, miatzaileek edo behar dugu zela asko bekantidade girauen jarraipena itzeko pandemia oneri, esan duzkue bai atenzion primaria edo hor, zerbitzu indartu behar dala, eta gure ustez, lanak ez dira nahikoak izan egin diren lanak, osasun sistemie indartu beharra dago, jakintzu bigarren olatu bat etorriko dala, eta bigarren olatu honek atrapagaitzuz indartu barik gure zerbitzu publikoek, ikusi duzenak lehenengo aldiz hau pandemiz etorreak kunien, ikusi du argi eta garbi, zeintzuk diren zerbitzu publikoek oinarrizkoek bienak, horrek indartu beharra dauela, eta zeu zer ona badauka krisi honek, COVID-ek erakutsi dozkun gauzek diez, Ni pentsaren dut, krisi guztizetatik gauzek ikasi aldiela, eta nik uste dut, hori dala momentu honetan danok ikasi beharko gendukena. Zer erakutsi dozku gauze asko, gauze batzun artean zeintzuk diren oinarrizko zerbitzuek, eta zerbitzu horrek indartzuek izan behar dela, zerbitzu publiko eta indartzuek, danon onerako. Zerbitzu publikoak indartzeko, ekonomian COVID-a daukan eragina dala eta laguntzak emoteko eta badago baliabide nahikoa? Azkenien lehentasun kontu da, baliabideek diru kopuru bet badau, eta diru kopuru hori erabaki behar da nora bideratu. Hori da azkenien lehentasun kontu, etzien gertatzen jakun moduen, udal baten gertatzen dan moduen, eta gobernuek lan bardinein behar dabe. Nik uste dut lehentasun kontu edala, gauza batzuk
lehen importantea baziran eta estrategikoek baziran, itzi beharko dira igual alde batera, edo epe luzea eure egin beharko dira, eta orain ikusi behar dana da, zein dan benetako lehentasuna, eta guretzako lehentasunek esan behar die, hezkuntza sistema indartzu bat eukitzie, osasun sistema indartzu bat eukitzie, eta laguntzie, daukagu zen sektore, momentu honetan txarren dauzen sektore eta kolektibo guztizi. Pandemiak eragindako egoera aztertzeko, bihar bertan, Iñigo Urkullu lehendakariak batzar errondea hasiko dau, legebiltzarrean ordezkaritza daben alderdi politikoekin, EH Bilduko ape bertan egongo dira, honek erronda honek, zer emongo dagoela uste dozu, zer emotea nahiko zenduke? Bueno, guk aspaldi esan dugune da, eta ganera hauteskunde batzuk deitzute egon zeineko, eta hauteskunde horrek atzeratu beharra euki zanien, bueno, momentu horretatik esan gendun, legebiltzarrik ez daukagu, eta beraz, hemen euki behar duguna da, beste erabateko harreman bat, alderdi politiko guztizek, eta eragile ezberdinen artien, ez? Eta egoera benetan berezi, esoiko eta salbuespeneko egoera baten gauz, eta egoera honen aurrien alkarlan bat egon behar da, ezta? Eta danon artien aztertu, eta bueno, neurri ezberdina maiganien jarri. Gure eskaintza horreri, jako erantzun, edo guk ikusten dugu ez zala olako interesik egon, eta orain, badator behintzat olako ronda bat. Ikusiko dugu noraino heltzen dan, ez dan bakarrik, ez dakit, komunikabideri begirako olako danak asitze egiten dut esateko gogo bat, baizik eta benetan elkarlanerako gogo bat dauen, auzolan asko komentatzen da Jaurlaritzaren aldetik, baina guk auzolana bestera batera ulertzen dugu, ez? Eta beraz, gustatuko litzaiguke bestera bateko elkarlana egotea, eragile ezberdinen artean eta oposizio egaz bebai. Eta ez dino Euskal Herria Bilduk horren zun izan duguz bebai, sektore ezberdinetako langileak eta esaten, erabakiak hartzen direla eurek askontabarik. Beraz, guk pentsaten dugu beste modu bat badauela gauzek eitzeko, beste herrialde batzuk ikusti baino ez daue bai, zelan erantzun dutzoien COVID-ari, eta hobien erantzun dutzoien herrialdiek, nik uste dut dala, kudeatzeko beste eredu batzuk dako hilakon. Askobeko laboratibo hauek, askobe elkarlanerako beste mai eta esparru batzukaz, eta pentsaten dugu hor dauela klabi, ez? Ez horren beste zer lortzen dan, baizik eta zelan lortzen dan. Zelako bidiek edo zelako erak erabiltzen dien gauzek lortzeko eta gauzek bideratzeko. Madrilera goazan zabizu zeu lanean, eta orain aurrekontuen garaia bada aurrekontuen kontua, zelan doa Madrilen? Bueno, borain lanien, topera horre aurrekontuak ondo aztertzen, elkarrizketak ondo doaz, gaur bertan Mertzaizpurua bozera mailek bilerak dakoz bebai, eta bueno, gitzik-gitzike konkretatzen joango gara zeintzuk diren gure posizionamentuek, edo gure mendakinek, edo aurrekontu honeri, printzipioz, gauza batzuk ustaiakuz, aurrekontu honenak, eta guk argi daukagune da, ez tala horren beste 2021 bateko aurrekontuek onartzie, baizik eta gobernu aurrerakoi moduan saldu dozkuen gobernu honen norabide bat markatuko dabiela aurrekontu honek. Egoera ganera oso berezi baten, eta beraz, lehentasunek lehen esan duten moduen argi egon behar dira aurrekontu honetan zeintzuk diren. Eta gobernu honek erabaki beharko dau norabide hori nogaz egin nahi dauen, ez? Eta beraz, gu hor presta gertuko gara, gure lehentasunek maiganien iminitze, gure aportazioek maiganien iminitze, eta beti Euskal Herriko ordezkari moduen aliketa lan txukunena eitzen, bai aurrekontuetan eta bai beste kontu batzutan. Espetxe politikea aldatzeko eskaria mai gainean daukazue, aurrekontuetan hori aztertuko da bai, eta presoak urreratzea aurrekontua bestean truke edo esan geinke, ez da? Aspaldion olako urreratze batzuk eta egon dira, ez da, keinuak dira honek egiten dabiltzanak edo zer? Pentsaten dugu benetan salbuespenezko momentu baten egindako politika konkretu batzu diela kartzela munduen indzesenak, momentu honetan
ez bakarrik injustu edielako, eta bai familizentzako, bai kartzelan dauzelantzako, baizik eta totalmente momentu honetan ez direla ulertzen, ez? Eta badauela legeri bat, eta hori dela eskatzen duguna betetzeko. Beraz, gero eta jente gehiago dau, ez bakarrik ja Euskal Herrizen, baizik eta Euskal Herritik kanpo bai, hori alan ikusten da benak. Ez dela normala, anakronikoa dela guztiz, eta ganera oinarrizko eskubide guztizen kontra doan gauza bat dela, eta beraz aldatu behar dela. Pausuek geldiro doaz, egia da, baina, bueno, itxaropentzu eta guk horre sakatuko dugu balik eta gehizen, ez? Eta mai gainean jarriko dugu behar dan beste bidarrez goberoneri lehen bailen irten bide bat bilatu behar jako. Gogoratu behar dugu azkenean gure baketze prozesue beran pausuek emon dauzela, eta zentzu baten pausu handizek emon die, eta beste batzutan oso eskasak, ez? Eta baketze prozesu hori, herrialde, beste gatazka batzuk dauzen herrialde batzuntzako, eredu izaten ari da, hor daukaguz, ez? Geure ahultasunek eta gure puntu batzuk ondino aurre pausu oso gitzi emon dienak, naizta urte asko pasa, ez? Beraz, nik uste dut, konfiantza dakot, gero eta jente gizau garala, gartzela politika hori aldatu behar dela, sinisten dugunok eta eskatzen dugunok, eta beraz, gitzi-gitzike konpontzen dan guzti hau. Nepolazkoak ez dakago, baina edurre, zenaduan, ze gai darabilzu ezabeko eskuartean orain batez be? Gai ezberdinak azkanien guk nahi duguna da Euskal Herrian bizigarenon interes edo ardura edo keska horrek Madrilera eroan. Hori da gure lana, ordezkari lana egitea, ez? Azkena eroan duguna adibidez da, mozino bat aurkeztu dugu, Renfeko, azkenien maiztasunak murriztu dira, Renfeko goera, Renfe erabiltzen dabien, tren hori erabiltzen dabien pertsonak asegonda, ikusi dugu, oso eskasa dela. Pandemia aurretik egon zan zerbitzuak ez dira mantentzen, maiztasuna murriztu dira, mantenua eta pertsonala murriztu da, eta ez da jente barriri kontratatu, eta horre hainbat eskari dauz, eta beraz, horren inguruko mozio bat aurkeztu dugu, eta ikusiko daia zer gertatzen den azkenien pandemia egoera honetan neurri murrizaile asko hartu dira, gero ikusiten dugu gure transporte publikoen ordu puntuetan zelako jente pilaketak dauzen, ez? Beraz, borben guk uste dugu neurrizek hartu behar diela, eta erakunde bakoitzak tokatzen jako sanak. Eta beraz, Madrileri eskatzen dotzaguna da, Renferen inguruan neurriak hartzea, danon onerako. Edurre bide guren, eskerrik asko nahi etorteak gaitik, eta salpen guzti honek emotea gaitik urringo arte. Eskerrik asko zueri eta nahi zuien arte. Bizkaia Irratia.